txikitatik hasi zinen abesten, Amaia, ezkutuan. A ber, ni beti kantatzen entzun dut etxian, nire ama, nire atxare bai bersolari bai izan. Ezan plaza gizon bat, baina bersolari ona. Eta nire ama oso kantari ona. Baina hoiek etzian gauza serioak eta emakume batentzat ez da pentsatu ere. Orduan, nire amak etzun izan, behin eskonduta umiak 8 izan zituen, eta, a ber, etzan gai izan da, ez zitzaion oture ingo, burutik ez zitzaion pasatuko, hori eskatzeare, ezin zan, etzan kabitzen hori. Eta nire garaian ere, etzan normala oraindik. Etzan normala, emakume zinelako? Emakume nintzalako, ez, pobrea nintzalako agian, bai. Eta emakumea izatea gero, baitare zailtasunak sortu dizkidala. Emakume izateak? Bai. Ze zailtasun? Esango dizut, nire ustez, eta ni oso jefa izan du nauk, jefa, zehatikan oso berandua zen nintzalako, eta taldea aukeratzia gustatzen zitzaidalako, eta ze oso hartaz, baina ze esan nahi dut, humiltasun falta naukan garai hartan ere. Eta orduan, bueno, danak gizonez inguratuta duten izan beti. Hoi berez, bueno, ondo, etzan, hola zan. Eta batez ere oso gizon, jaiuak, oso musikari onak, imaginazio handiko pertsonak zirelako, eta nerekin bikainak izan zirelako. Haurtzaroa ez dakit oso erreza izango zen zuretzat. Oso zaila. Zaila. Oso zaila. Samurra ez zen. Niretzat eta pentsa, 8 baginan, nik ez dut esango lehenengotik zaila izango zenik, baino gehitzen ginduazen enean oso larrituko zela. Zatekan gaina gure gurasoak alkoholikoak ziren bilak, eta horrek egiten zituen lanak, bakarrik. Zan nahi da, hoi ez todana esplikatzeik, ezin da, hainbeste detailetan nola dago dena, bai birtutea eta bai gaitasunak ere detailetan daude, eta malezia ere bai, eta gaizki egotea ere bai. Eta dana detailetan dago, baina detailez beteta gaude, inguratuak. Orduan, goizetik hasten malimazia, ez dakazula esnei gozaltzeko, edo ez daukazula erropa garbi bat jasteko, edo nik ez dakitzen bat miseri kontaditzazkedan, danak igual, gehiagi izango litzateke, eta dana gaina ingo nuke txepeldu eta zikindu, eta ez den nahi hoi. Gogorrak behintzat, baina azkenean gure bizitzak eta haurtzaroak asko markatzen gaitu. Bai, betirako gaina. Aurrera jarraitu behar dugu. Eskertzen dizut. Bai, badak. Hitz egin dezagun, nik aldera bat egin behar dizut. Ea erretiratu zaren musikagintzatik. Zergatik aldetzen dizudan hau? Begira, zuri 2021 sari bat eman zizuten, Adarra saria. Bai. Eta bertan egin zenuen ekitaldia azkena zela edo zuk nolabait esateko, ez nolabait ez, nik irakurri egin dudalako Amaia. Zuk esan duzu, aurki, azken kontzertua edo zirkulo bat itxi nahi zenuela. Agurra zela. Bai, ala konsideratzen nun, eta ala ustet izan zela. Enun edozin moduan lardaskaka utzi nahi. Ez dakizte jira egin behar deun, agurre esateko jira, eta beti agurre esaten jirak eta jiroiak bihurtzen dira. Azkenean, trapuxarrak bezala gehatzen zea zu, publikoa, kantuak, galtzen du dena. Esan nahi dut, bizitza duin bat edo kantu bizitza duin bat
izateko aukera izan bali maduzu. Eta izan dut, bai, hori esan behar da. Ba, ez du merezi beste ez dakizen bat kontzertugatik 4, 5, 6 gatik dana zapustea. Nik uste nire buruan, hola naiz, pixka pragmatikoa naiz, eta gauzak selekzionatu bezala egiten ditut, eta jartzen ditut, hau bukatu alda, hau zergaitik ez. Eta hori oso garbi ikusi nun, eta hola idatzi nun, eta hala bialdu nun. Eta, dana ondo iruditu zitzaien, bale, zuek ados nire, bai? Horri alde pasa duzu? Hori da.